Bart, milaka herritar bildu ziren hemen areatzan aste nagusiaren lehendabiziko gauan. Gaur goizaldean Txori Barroteko kideak azaldatu dituzte Ertzaintzaren bizitarekin. Izan ere, gogoratu behar da, Audientzia Nazionaleko Abascal epailearen aginduz, Vox alderdi ultraeskuindarrak jarritako salaketaren ondorioz eta alderdi popularrak Bilboko udaletxean egindako kritiken ostean, Euskal presoen argazkiak erriteriatzeko agindua eman zuen, eta esan bezala Ertzaintzak gaur goizaldean bete du agindu hori. Atzo arratsaldean etorri ziren esanez argazkiak kendu behar zirela, eta gaur etorri dira kentzera, badirudi hori, elkartasuna eta maitasuna ere delitu bilakatu nahi dutela. Erakutsi nahi diegu berez argazki horiek ez direla beharrezkoak guk gure presoi elkartasuna edo maitasuna adierazteko, argazki soil batzuk baino ez dira, eta hori, ez dugula behar argazki horiek gure pentsaera edo adierazteko. Horrekin batera euria presente gaurkoan hemen Bilbon, baina berriro ere jaiak ez duetenik, aldarrikapenak ere presente non nahi, eta gaurkoan umeek txikigunarekin disfrutatzeko aukera izan dute goizean, arrastian, balearekin, eta gauez Esne Beltzaren kontzertua izango dugu besteak beste hemen Euskal Gunean. Aste nagusia bakarra dago, 10 gauekoa munduan. Abuztuen Bilbon, danok kalera, katuek eurek be jaietan. Mari jaia dator. Atzo abiatu ziren Bilboko jaiak, eta gaur igande goiza izanik, jendea ikusi dugu ja lehenengo ordutik gaiaz gozatzen. Txikigunea inauguratu dute Kasilda Iturrizar plazean, eta areatzen ere kriston jendea bildu da gaur goizean erraldoiekin, buru handiekin, eta umeen ordua izanik, goiza ere jaieguneko parte da, eta gero eta jende gehiago biltzen da aste nagusian goizaz gozatzen. Bertsolariak ikusteko ere aukera izan dugu, gurekin egon dira Amets Arzaiuz eta Miren Amuriza, eta goiz guztietan bertsolariak, giroa, umeentzako jolasak egongo dira, oraindik faltatzen diren 9 egun hauetan gozatzeko. Bilboko uretan, Mari jaia dator. Abuztuan dano, zar eta gazte, gizon eta andre jaietan. Zapia lepoan, alkar hartuta, kolore guztia antzetan. Esparru berezia da hau geutzako txikigunea, geure umeentzako esparrua. Eta aurten saiatu gara esparru honetan aldaketa batzuk sartzen. Aldaketa nagusiena segurazki da esparru bera. Ia parke osoa da txikigunea. Txikigunea da parke osoa gure umeentzako esparru berezia, gure umeentzako eremua. Eta zertarako, jolasteko dudabarik, disfrutatzeko dudabarik, baina baita ere jolasen bitartez ikasteko baloreak, jasangarritasuna, berdintasuna, hainbeste guretzako diren balore importanteak. Eta gero beste gauza bak. Ez da esparru bat gurasoek umeak usteko, da esparru berezia baita ere gurasoek umeekin jolasteko, beraren implikazioa lortzeko. Gaur zabaltzen dugu esparrua eta gure umeak disfrutatzeko esparru berezia. Heldu gara aste nagusiko bigarren egunera, igandera, goizean gara, eta ja txupinera eta pregolaria hemen ditugu ja prest jaien barnean, txikigunea inauguratzen. Nola joan dira lehenengo ordu hauek, Bea? Atzoko emozioa eta gero, esnatu gara, honi behintzat,
lasai, gozatzeko gogoz, eta etorri gara txikigunera eta ze polita dagoen, parke guztia, berde, jolasak, antzerkia egiteko mozorrotzeko, ni behintzat harrituta geratu nahi, ze polita, eta ze ideia ona izan den zabaltzea parkearen azpiko aldera, oso polita, merezi du. Bueno, lehenengo ordu hauetan, zenbat txupin bota dituzu, Itxasne? 3 edo 4 bota ditut jada, bai. Baina, lehenengo orduak niretzat ez dira goizeko 6etan itzertu egin naiz beldur nintzelako, lokarturik geldituko eten nintzen. Sake badara ez dakit, hainbat ordu ja esnatuta. Bueno, aste nagusia murgildu gara, orain ja hainbat ekintza daude hemen aurretik. Zer daukazue gaur egiteko? Begira, pena da, ze Goitiberen jaitzia era genuen, baina arazo bat egonda eta bertan bera geratu behar izan da. Eta hor pizka zapustuta oso ekintza polita delako, baina hala ere, egingo da Goitiberen tailerra umentzako, zeo zer bada, eta gero sortxietarako kantaria daukagula azken ekintza bezala, Bilbo kantari daukagula, egun oso ere ekintzez beteta. Eta, Itxasne, zu ere zer egiteko prez, hemen ikusi zaitugu ja konpartzakideak zure alboan daudela goizeko lehen ordutik zu zaintzen, nola joango da egun hau? Ondo, berak esan duen bezala, Goitiberetan ez gara egongo, baina Zaratasen bazkalduko dugu danak, gero bazkalostean imaginatzen dutaren lanetik buelta bat emango dugula, eta arratsaldeko 8etan Bilbo kantarira, abestera apur bat hor bilbotar guztiekin. Eskerrik asko eta ondo pasa egun hauetan, egon gara. Berdin. Edo bestea zoratu eginda. Ara nor datorren. Ara gure Mari jaia. Ene, oiaiene bada. Aste hau pasata berriro joango da. Mari jaia bera. Gure Mari jaia. Bilbora etorri da. Aste nagusira. Igandea, txikiguneren lehenengo eguna, eta ja goizean goiz basaudete hemen, umeekin. Bai, urteretotzen gara. Egun horretan, gero baleara joaten gara, eta egun osoan hemen. Zen da, umeek gehien gustoko duten jolasa, hemen ikusi dugu bai hor jaisteko aldapa bat, gargantua, ez dakitzen bat jolas. Gargantua, bai, zarantza barik, bai. Urteak pasa dira eta ere gargantua da jaien ikonoa umentzako. Bai. Ikusi dugu kuadrian etorri zaretela, ez dakite zenbat guraso eta zenbat ume, geratzen zara goizetan ja umeekin etortzeko eta egun pasa egiteko goizeko giroarekin. Familia gara, 3 belaunaldiak etorri gara. Edertu eta ondo pasa. Bale, eskerrik asko. Tobogana da aurtengo edizioan arrakasta gehien daukan jolasa edo zer? Bai, azkenean uda agaz eta holan, azkenean umei asko gustatzen zaie ura, orduan polita. Lehen goian ikusi dugu kriston hilara dela eta ona jaisten dira umeak ziztu bizian. Bai, azkenean hori, lehen esan dut txuna, azkenean gauz udan, bai aldatu da hori modua edo jartzeko aparatu hauek, eta, nahiko pozik. Busti egingo zara gaur? Bai, gero botako naz, bai, fijo. Gainera gero euria gazta holan esan dago egingo dauela, así que a tope. Ondo pasa. Bai, eskerrik asko. Nola duzu izena? Aser. Eta gargantuatik bota zara? Bai. Eta hasieran beldurra eduki duzu edo bota zara hor pentsatu gabe? Beldurra eduki duzu Aser. Beldurra? Apurtxo bat, igual. Eta zez egin duzu, ahotik sartu eta nondik irten zara? Ipurditik agian? Bai. Ipurditik irten da? Bai. Eta zer egingo duzu orain? Jolastera joan anaiekin edo? Bai. Hemen parkean zenbat joko daude? Asko, ez da? Asko. Bai. Eta zein da gehien gustatu zaizuena? Niri gargantua. Horbean dago aurpegi ere marrazteko aukera daukazue. Zela margotuko duzu zuk aurpegia? Atleti. Superman. Nik
Atletik. Atletik ere? Ba, ondo pasa eta disfrutatu dugunaz. Nor datorren, ara, gure marijaia. Ene, oia jene bada, aste hau pasata bariro joango da. Marijaia bera, gure marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Marijaia bera, gure marijaia, Bilbora etorri da, aste nagusira. Hemen gaude Lehoi jaunarekin, zenbat ume jo dituzu gaur goizean? Oraindik gutxi, 1000 edo 2000, baina gutxi dira. 1000 edo 2000 ume gutxi direla, eta nagusiei gogorrago jotzen diezu edo... Nagusiei gogorrago beti gogorrago, korrika egin behar da buru handien aurrean. Eta nola egin dezakezu korrika buru handi honekin? Baina buru handia, baina hankak ere potente ditugu oraindik. Bueno, orduan hemen lanean gaudenoi txintxo hemendik pasatzen utziko diguzu edo... Bai, noski, lanean zaudeten hori, txintxo, pasatzen utziko dizuet. Vale, eskerrik asko! Eguerdion Bilbo Bizkaia, eguerdion Santiago, lehentsuago abade bat da, bi monjatira igaro, zenbat feligres irtetzen ziren, begira egonaz luzaro, plaza honetan elkartu gara, barruan baino gehiago, dirudienez erlijio hau oso osasuntzu dago. Ba, hementze gara Santiago plazan, bertsolarien gunean aste nagusian, Amets Arzaiurekin. Egunon, Amets? Bai, egunon. Bueno, lehenengo bertsolaritza saioa, ja preste, ja festei ekiteko hemen bertsotan? Bai, esan aurten egokitu da lehen saioan kantatzea, atzo hasi festak eta Bilbon egunero izaten dira bertso saioak, eta orduan urrengo igandera arte edo larunbatera arte dira, eta gaur tokatu naiz, eta egia esan pozik, pixka festagiroa ikusi, eta kokatu hemen festan, eta bertsotan ere festari zerbait emateko asmotan bai. Miren Amuriza, Julio Soto, Arkaitz Estabeaiez, eta zeu. Saio polita egiteko prest? Bai, gu prest beti goten gara saio polita egiteko, gero ia nola lerrokatzen diren gure astroak, eta ia ze etorri daukagun, baina begira talde bertsolariak azkenean udan zehar eta urtean zehar ere, denak elkarren hurbilekoa gara, baina batekin eta bestearekin nahasiz joaten gara, eta orduan posten naizenik gaur Miren Arkaitzekin, bi bizkaitar da Julio Naparra eta ni Lapurditik, uste Euskal Herriari formatxoa emango diogu eta ia bakoitzak beretik nola kantatzen dion Bilboko festari. Hemen giroa lainotu da, plaza honetan normalean kriston beroa egiten du eta zaleak hurbilduko dira. Ikusi dugu Mickey Mouse eta hemen dabileia umeekin argazkiak ateratzen, okazu ezer kontatu gaur. Bai, ezagite ez dut ikusi Mickey, baina hor baldin badabila azalduko da, eta gero oroitzapena dut askotan Elizaren itzalpera jotzen duela jendeak askotan bero egiten duelako, eguzkiak jotzen duelako garaiotan. Gaur, egiesan giro atsegina dago, espaldin badakargu euririk, ni uste dute bersotan iteko, bersoak entzuteko oso kanpo giro atsegina dagoela, eta iakuk ze ematen dugun goitik. Sorte hon, gozatu hor holtza gainean, eta ondo pasa aste nagusian, hemen bertsotan, egunero aukera izango dugu eta. Hori da, mil esker zuei eta ondo pasa astea. Aste nagusiko lehenengo bertso saioa, eta bi bizkaitar izango dugu hor eszenatokigoi gainean, zu eta Arkaitz Estabeaiez. Bai, eta Irati Arkiziarekin 3. Irati Arkizia izango da egun honetako gai jartzailea. Hori da, etxekoa gainera. Festaz gozatzeko aukera izan duzu, edo lehenengo igande izan da, lehenengo bertso saiora, eta gero hasiko zara festekin. Bai, ontxe heldu barri nago Bilbora, ingo dugu saioa, eta gero ikusiko dugu. Horrengo zara gainean, aipatutakoekin, eta Arkaitz Estabeaiez handiarekin, Amets Arzaiuz txapeldun oiarekin, beste handi bat, eta Arkaitz Estabeaiez, eta Julio Soto. Beste txapeldun bat. Beste txapeldun bat.
Kriston Maia ongo daur gaian gaur. Bai, ikusiko dugu, kartelak etxura hona dauka, plazak ere bai, orduan saiatuko gara gure egiten. Gainera egunak ere laguntzen du, ze normalean hemen Kriston beroa egiten du, baina azkenean lainotu da eta jende animatu da, naiz eta lehenengo igandea izan, ona zuei ikustera. Bai, beti, plaza honek beti erantzuten dago egia esan, eta normalean gu begogotzu etortzen gara, orduan dena alde dago, orain ja gure esku. Hau lehenengo saioa da, saioak egongo dira datorren igandera arte, hemendik ikusiko zaitugu berriro edo... Bertzotan ez, bestela espero dut baiet, eta ikusiko dugu gaur-gaurkoak egin da, gero jai. Ondo pasa eta Maia ona eman. Ederto, ondo pasau. Amets eta Miren Biarritzeko bi bizilagun dira, Jesazpia dela eta biak kontra badaude ere, Mirenek lurrezkota etxean geratzea erabaki du eta Ametsek ordea kalera irten behar dela. Etxean sartuta arduratuta egon beharra ez ezik kalera irtenta ez dugu hanbe eukiko babesik ni persianak erdira tan egongo nazkasik eta ez da mets beldurragatik prudentziagatik baizik. Denak dauzkate inguraturik Miarritzan gelu Baiona, ta pentsatu dut ze kristotara ote datoztiba ona. Bani kalera aterako naiz ez egon giro ona, beldurra beste botere bat da, kontra egin behar zaiona. Arratsaldeon zerbait izateko, porque daukagun eguraldiarekin. Baina oso ondo hasi da, atzo eguraldiak lagundu zuen, eta jende pila bat hurbildu zen txosnetara, eta oso pozik. Bate baino gehiago ja izango du, ni nahiko ondo, estarria daukat aputxo bat oraindik makal. Barraskilo batekin berriketan ari da, gaiak hasi direla, ohartu berri dira. Ja, 30 urte baino gehiago goaz. Eta, gure aportazio txikia egiten, ez? Jai herrikoi eta euskaldunak aldarrikatzeko. Eta, aurten apur bat dekorazioan ere nabarmendu nahi izan dugu, euskararekin punki jartzeko garaia dela apur bat gure barruko harrotasun hori ateratzea eta ez lotxatzea euskalduna garelako eta harrodelako. Eta baita, keinu batekin, iazko azte nagusian gure konpartxakide batek izan zuen arazoari buruz, euskaraz egitearren Bilboko udaltzainekin izuna jarri zuten, eta gainera izuna atzera bota berrean aurrera doa prozesua eta bia judizialetik ibili beharko gara. Hori aldarrikatzeko guk eskubidea daukagula euskaraz hitz egiteko eta horrek ez dugula isunik eman behar guri, ez inori. Errekan marikaia erdia. Ikusten da, jende gazteak eta euskaraz gero eta gehiago dakiela, baina ez duenak praktikatzen, ez du hizkuntza bizirik mantentzen, ez? Eta horretaz egia esan aurro egon gaitezke, hau pitxu hau konpartxan euskaraz bizi gara, euskaraz bizitzen saiatzen gara aste nagusi guztian zehar, eta horrek egin dugu bai jende ezberdina batzea helburu komun batekin, gure kasuan euskara dela, ez? Aurten saiatu gara eskaintza majo bat egiten gauerako kontzertu potoloekin, esne beltza daukagu gar, izango ditugu Nogen,
Lamare, bueno, denetarek izango dugu, baina bueno, ez dugu nahi ahaztu baita, egunean zehar programazio potentea daukagula, umeentzako txikitxokoa, daukagu egunero, Marianitua musikatuak izango ditugu eguerdietan, Baskariak daude, magoak, bueno, denetarek orduan, bueno, dena ez da gaua, gaua eta eguna luzeak dira, eta, bueno, zaitu gara gure aportazioa egiten Euskalgunetik, bai, Txoribarrote eta Euskizaleekin batera, eta oso pozik. De hecho, bihar lanera noa, así que eskapatu nahi zaputxo bat azte nagusiko boragin honetatik, baina, bueno, txandak egitea ere polita izaten da, eta denok gure aportazioa egin behar dugu, ez? Oso positiboa, ez? Bueno, ikusten dira irudiak, dena topera gonda, Euskalgunea, gure konpartzen ere, Euskizalea konpartzen ere dena topera gonda. Eta jende animatuta dago, eta, bueno, momentuz, lehenengo guneko gaua ondo balaratu behar dugu. Eta berdez margotzen ditu. Bai, urten ere, urte horren daukagu, eta, bueno, saiatu gara purtsu bat hemen, Bilbo eta Bizkaian, ekologia munduan hor bolutzun dagoena, eta guzti du purtsu bat gure dekorazioan agertzen, eta bueno, hori da gure aldarrikapenak, ez? Bilbon ere, azte nagusian gauza horiek ere ikusi behar dira, eta bueno, horretan gaude. Hori da, egin genuen ja Arratuztetan, baile bat, eta bueno, gure mozorra horri buruzen, eta bueno, horrekin segitu genuen orain azte nagusian. Txikientzak joko lekua eta egongo da hemen, txikigunea. Asteazkenan ere urtarreak egongo dira, eta bueno, goizeetan zehar egongo da aurrak hemen ere aste nagusiaz disfrutatzeko. Baskari ezberdinak ere egongo dira personaldekoa, gure are bai. Eta bueno, eta urtero bezala kontzertu potenteak eskaini nahi ditu Bilbo eta Bizkaiari, eta zuk esan duzu moduan, gaur izango dugu hemen gure eszenatokian Esne Beltza, biharrengo da Sudan, hemen bilbotarra den talde bat, Makonakekin, Martitxenean Nogen Lamarerekin, guaztenean egongo dira Txominele Punto, DJ-a, eta Enkore ere, talde bilbotarra, eta gero jaztunan Gora Herria Romeria ere gurekin, así que bueno, putxu bat Bilbo eta Bizkaiari kontzertu publiko eta gratuituak eskintzea dago helburua, eta bueno, badaukatu gauaren bat, ez? Gauaren bat, hartu behar dugu necesariora, hartu behar dugu ere zehotzen momenturetxen bat, eta gauaren bat, baina, bueno, zuk esaten duzu moduan, txanda asko, taldekin egotea, barran egotea, baina, bueno, txatzen gara beti gure txako ere, agurtxu bat gai ez disfrutatzea ere. Bueno, momentuz ona, nik uste ona. Ikusiko da gaur, bere gudaldiarekin da hori, baina, bueno, lehenengo gaua izan da nahiko ondo jende atletik. Gau zer gertatzen den. Bai, batez ere gauetan ikusten nahiko kontzertu potenteak edo egon daitezkeela. Gaur Esne Beltzarekin, bihar Makonak eta Sutan, asteartean Nogen eta Lamare, Enkore eta Le Punto, eta Romeria Gora Herrian ikuste egitarau nahiko kompleto bat dela, bai maila aldetik eta bai gustu askotariko musika dagoelako. Ez dakit oraindik, baina bueno, nik uste ostirala izango dela daukan egun libre, así que bai, zerbait egingo dugu, seguro. Zerue belz dago eta ni bustitxe eta ezin dut zineztu zelako mendize datorren itxozotik horrelako olatu batekiko nau trajizikin duidot hobeto tablizotaten badot bueltaka norabidea galduta zerue topatu nahian hau bai izan da kriston mareja dige.
kolpeka eta ni barruen eta ezin dut zineztu zelako olatuk datozen itxosotik horrelako olatu batek hilko nau tragizik indubido. Tú, el que sale de juerga buscando una presa fácil. Patxiko orain dela 32 urte sortu zen edo hasi zen, bere izenak esaten duen moduen Patxik hasi zuen honen ibilbidearen hasiera, bera eta beste lankide bateaz hasi ziren. Urteak pasa diren moduen jende gehiago joan da kooperatiba hau handitzen. Oin 24 pertsona gara kooperatiban eta hasiera baten 4 pertsona izan ziren hau sortu zuten. Kooperatiba izatea bere printzipioak eta bere balioak hortan sinesten direlako. Horren printzipioak ere badauz hemen sartute, kooperatiban bazkide guztiek hartzen dute erabakiak. Urtea amaitzean asanblea orokor bat egiten da. Bertan urteko gorabeherak
bai ekonomikoak zein kooperatibari buruzko edozein gauza gertatu denak azaltzen dira, zelan doan eta norantzekoa zen, eta bertan denon artean erabakitzen da egin behar dena.